Kaixo, nola sortu karpeta publik batean Dropbox erregistro berri batean? Sartuko gea Dropbox horrian. Iniciar sesión, bakoitza bere usuario eta pasaitzakin. Eta hemen ikusten dugu karpeta publik ez dela existitzen. Guazen sortzera. Sortzeko ayudan sakatuko dugu. Lauki honetan, cómo crear una carpeta pública idatziko dugu eta buscar en ayuda sakatu. Hemen ateratzen da erantzun batzuk. Aukeratuko dugu lehenengoa, cómo crear una carpeta pública. Orain, hau pixkat ikusi ondoren, ikusiko dugu hemen punto batean agertzen da cómo crear una carpeta pública eta agertzen da ere haz clic aquí. Hemen habilitar carpeta pública eta une honetan sortu da gure karpeta publik gure Dropbox barruan.